Mikel Belasko arrasatearrak 26 urte ditu. Atletismo pistan hasi zen distantzia laburreko probak egiten. 2018an pista utzi eta bestelako lasterketak egiten hasi zen, errepidean eta mendixan. Mikel Belasko, atzaldeon. Atzaldeon. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzearren. Garagartzan elkartu gara eta hemen ibili gara, planua zein hartu hor atzeko udalatxe ikustera. Zapatuko batik rekuperauta ja? Bai, baina pasaudie pare bat egun, eta jana bastante rekuperauta, eta gainera aurten izen da eukio beste helburu bat. Ez dut asko preparau karreria, baina nire neskiak intzauen karreria, nahi zauen berakin, eta esan sustan aberan lauen berakin berai laguntzeko taulan, eta zela zan hemengo karreria, herriko karreria, esan otzan baietz, naukola gogu etxeko korrika, eta hori dagoelako beti kriston ambientia eta holan, eta probat be urtetzeko beti konpetitze horretatik. Erbi lanak orduan? Hori bai, batokau jaten berai laguntzia nauen modura, eta hori. Eta ze moduz, alde hortatik? Disfrutau nauen pilua, inginun be bai esperotakua baino bastante hobeto, bera be posik geratu zen, eta oso gustora. Zurekin kontaktu baiterakoan, eta apurtxo bat elkarrizketa preparatzerako orduan, harritu nau gauza batek, eta da, mendi lasterketetan hasi zinen, baina konturatu zara, mendi lasterketetan dauen konpetibidade hori esatzula gustatzen, alegia. Mendixan bai, baina beste modu batera. Hori, bai, nigai zen bat hori, itxago korrika asfaltuan taulan. Eta probau nauen, oindala 2 urte, itxera karrera batzuk menditik, eta internetan, disfrutanetan nauen pilua, baina gero, konpetitzen taulan, ez dakit, kosta bitxe jaten gehiago, ez dakit, igual, aldapa bera, ez naz oso trebia, eta emuten zuztan, beldur hori. Eta hor, galtzen nauen bastante denpora taulan, eta ikusi nauen, hori, nahi xadu dutela, hil korrika menditik eta, baina lasai hau. Egisa da mendi lasterketetan eta askotan komentau izan doztai, irabazten dira lasterketak bere osputan, ez da, aldapa bera. Hori bai, gora ondo ikusten itzen taulan, baina gero aldapa bera, kosta bitxen jaten, eta ez nauen asko disfrutetan aldapa bera, eta itxi nauen mendiko karrerak. Eta harrigarria da, ze aurreko zapatuko lasterketi ikusten, ez? Azkeneko zatixan zelaia zein 3 azkarrenak aldapa bera, eta bilurgarria da. Hori, bai, hori, lehen esan dutena, emuten duzta hori, respetua edo, itxiak korrika aldapa bera. Joeteko lasei bai, baina entrenau bida asko jeitxierak, beldur horik entzeko, ez dakit. 2018an hasi zinean, lasterketak egiten, 10 kilometrokoak. Behobia Donostiako helmugan be askotan egon izan gara, Mikel. Bai hori, hasi nintzen oindala 8 urte karrerekin, eta hori, gehien bat hasi nintzen 10 kilometroko karrerak itzen, eta behobiara be, joenaz hasi nintzenetik ona, urte danetan ikuste dut. Eta hori, gero aurrerantzian eta bai indot maratu jardixak eta holan. Baina garbi dagotzuna da, zuri errepidean asfaltuan, ez? Claro, horretan igual, desnibela bez, hain important izaten edo bai. Hori, bai, asfaltuan korrika itxia o mendixan korrika itxia da oso diferentia, eta ni nau bastante gustora asfaltuan itxen korrika. Dana dala, hemen etxe inguruko lasterketak mendikoak be egin izan dituzu. Hori, bai, indot, arrasate udalatxin dut aurtengoakin 3 aldiz, eta gero be hemengo inguruko karrerak indot bai. Aldaketa bat, 8 urte daroia zu korrika egiten, lehen komentu duguna, 7 urte egon zara zeure kabuz entrenamenduak antolatzen, hor igarri zeben denborak eta hobetzen, baina oindala urte eta piku erabaki zeben entrenatzaile baten biharra zeukala. Bai, ez dakit, hori, gona 7 urte nire kabuz internetan, eta usteot indotela gauzak bastante ondo, baina bai zauzen gauzak, hori, alzienak hobetu igual. Eta horretarako egon nintzen denbora asko pentsetan, entrenadore bat hartu, ez nahi zen bezta ze espero, entrenadore batena. Eta uste nauen, izango zala, ez dakit, entrenau askoz fuertia, o exigituko zuztala, ez dakize gauzak eta
Eta hori, nauken apurua beldur hori. Eta azkenian, emon nauen pauso hori, nau internetan oinatiko gazte batekin, bizian nagoen gazte izan, baina bueno. Eta hori, goia urte eta 3 hilabete edo, eta oso gustora nau. ¡Aupa, Mikel! ¡Venga, va, Mikel! ¡Dale! Orduan, igual, entrenatzaile baten biharra edo entrenatzaile baten gana joatiak, zeukan bine bat errezelua ez, ze izango zan edo zer eskatu halko zotzun, eta gerora emaitzak hor dauz. Bai, izen da nik uste dut guztiz kontrakua. Uste nauen hori. Egongo nitzela egundana kantzauta eta holan, internetiana, baina bizon artian, badakigu reguletan entrenamentuak eta holan, eta lehen egoten nintzen bastante kantzauta, oin baino. Oin daudan adaptauta, eta nabil hori oso gustora. Eta enbaitzak be hor dauz. Egisa da, entrenatzea ondo dauela, baina askotan komento dugu atxeden hartzia be oso importantia dela. Are, importantiago esango neupenik. Bai, ontxe nabil hori entrenetan 6 egun, eta itxen dut bat deskanso totala. Eta horrekin nik uste dut, nahikoa daukotela rekuperetako eta itxeko beste aste bat. Deskanso totala zer da? Ezebez? Bueno, saiatzen az, ez itxen ezebez, baina askotan aste burutan eta igual joaten az mendira, o ze oso lan suabia igual itxen dut. Langilea zaitugu, adibidez gaur itzordua egin jugu goizia, ze gero ordu bitan lanera soiaz, gehi astero 6 entrenamendu. Horrek sakrifizio maila nahiko handixa eskatzen dago. Hombre, bai, jakin bida hori, organizauen bizare, konpaginauen biozu bisak, lanien azkenien zau 8 ordu, ez daukazu gero denbora asko soberan, eta ez basare ondo organizetan, ez daukazu denbora ibiltzeko internetan holan. Antolaketa ezinbestekoa da orduan. Hori, bai, igual aste hauna batzaldez, igual esnatu binaz bastante goiz, itxeko etxien gauzak, gero joeteko internetan, gero bazkaldu inbideo, jominaz lanera, azkenien dia gauza asko inbidienak, eta hori. Eta korrikalari batzentzat, ziklista moduan ez, berdin da, segi eguraldi dauen. Bueno, edo zuen kasuan igual moldatu leike. Nire jaguztetan asko guztitzia, pasetan dut totza, ez dakit. Así que saiatzen naz, itxen da benien eguraldi txarra eta joetera zintara, eta itxenotan korrika, eta jazta. Bueno, Mikel Velasco nik esautu nuen Behobia Donostia baten, de repente, Bailarako azkarrena izan zalako, ordutik hartu emana dako, baina Mikel Velasco bator pistatik. Hori, Ojategiko pistatik. Bai, nauen atletismoa, ez dakit, 3 urtez, eta lehen itxen nauen karrerak, ziren askoz motxabak. Ziren 60 metrokuak, 100 metrokuak, eta ez dako zer ikusisa oin itxen duten gauzekin. Horan ulertzen dut, atleta garaixan, pistakuan, esplosiboa sinala. Bueno, oso esplosibo... Esaten dut distantzien gatik. Bai, zan korrika oso diferente bat. Korrika itxeko lan, sartu bizinun gimnasio asko, eta nire ejaten guztetan hori. Así que aldatu nauen disiplina, eta oin nau gustora hau. Ez zara da mutzen. Ez, momentuz ez. Hori, noi 8 urte, daukot ondion ilusinua, dauko gogua jarraitzeko korrika, eta hola jarraitu biot momentuz. Zentu dira zure ezaugarrixak? Badakigu naixo duzula asfaltuan korrika egin. Bale, eta hortik aparte? Ezaugarrixak, ez dakit. Guztetan jati igual gehiago, karrera purua luziauak. Igual 10 kilometrotik gorakuak. Ze usteot, nire korrika itxeko moduagatik edo, etorten jatela hobeto. Hortik gora maratoi erdixa, edo 15 kilometrokuak. Hori, 10 kilometro, 15 kilometro, maratoi erdixak, eta bueno, eta benduan badauko pentsaute itxia maratoia. Hori ja beste mundu bat da, ez? Dinue. Hori bai, apunta honitzen Valentziako maratoiko sorteuan, eta tokau jaten dorsala, eta bueno, ondion bastante faltada, baina guro preparau ondo, entrenamentu espezifikuak horretarako, eta berse urteten dagoen, ez dakit. Eta ja oindik hasiko zara hori preparatzen, edo itxongo duzu, jarraituko duzu oinarteko dinamikakin eta gero igual oporren hastian, udako oporren ostian hasiko zai maratoia, edo komeni da, zer dino entrenatzaileak?
Ondion jarraitu bio bainarteko planakin, dala itxia ez dakit, ingo beste biru lasterketa asfaltokuak, 10 kilometrokuak, gero inbiot paroi bat udan, eta gero ja bustu bukaeran edo hasiko gareia hori preparetan. Buru belarri. Buru belarri, bai. Claro, galdetu behar notzun, ze erronka zeukan esku artean edo buruan, baina ikusten dut, hori dala izan lekela urtengorako erronka, ez? Bueno, bai, baina dauko be bai beste helburu bat oin gertu hau, dala itxia Laredon korrika, 10 kilometruak, eta gurotin, bastakit, 31 minutuko bueltan, hor, guroti bili. Horrek esango da, kilometroa, 3 minutu... 10 apurua gutxi haura, gurotin. Ja. Eta erronkan onduan, lokan idatzita, zegama izkorri. Bastakit, ondion hori Hori be maratoia da. Bai, baina da mendikua, di ordu geixau, eta ondion ez planteau, bai gustauko jaten itxia, bastakit, hemendik urte batzuetara, baina ondion ez planteau, bastakit. Lehenengo atletismoak eta bain, mendixan edo asfaltuan korrika egiteak, zara muten dutzu kirolonek, Mikel? Bastakit, korrika itxiak, nik uste daukola zehose, engantxau itzen dauela jentiak, eta azken aldizan ikusi da asko, zidala pertsona asko korrika itzen, eta engantxau indiela be bai. Daukor zerbait, sufridu itzen dozu, baina be bai, sufrimentu horrek, moten dutzu beste gauza bat, engantxau itzen dauenak. 26 urte oso gaztia zara ondiok. Claro, egisa da korrika egiterakoan, lesinuak, belaunak, orkatiak, horretan, zer moz dauz? Bueno, eukin hauen aurrek urtean lesino bat orkatilan, eta egon nintzen 3 hilabete edo arrastretan lesino hori, eta nik uste hobe, hori zen zala igual apur bat erabakigarrixa bartzeko entrenadore bat. Hasi nintzen temporadia, eta hasi nintzen entrenetan oso fuerte, eta hasi nintzen molestia batekin orkatilan, jarraitu nagoen entrenetan, eta ja jodidu nintzen, ezin nagoen ninkorrika, eta zen nagoen, igual behar dut beste laguntza bat esternua edo, jakiteko zelan inkargak, zela regulau, eta... Mendira soia zenian korrika itxera, musika entzuten joaten zara, musika salia zara? Bai, normalian bai, joeten naz musikakin, baina ez naz oso musika salia besta, ez dakit. Bueno, nik elkarrezketia bukatzeko eta hola, eginka ipintzeko eskatuko zut kantu bat, ez dakit arrazoiren bat dakon kantu horrek, bota? Bai, esan biot superestrella, aurrekoan jarri zalako kotxian noienian, eta noien nire bikotiakin, eta hasi zagan itzen kantu horren koruak, eta hasi ginen barrezka bisok, eta sin maz. Superestrella Aitanarena. Hori da, bai. Bueno, horrekin geratzen gara, eta erronka hau ondo gordekot, adi-adi egoteko. Mikel Velasco, eskerrik asko. Bai, zuei. ¡Aupa, Mikel! ¡Venga, va!